Egunon zueri trinket moderntarik, egunon Xabi Retegi. Egunon bainat eta entzule eta behatzaile guzieri. Hala, erraiten duzu bezala, entzule eta behatzaile guzieri, zenta nomrean ziste egun zuen postaren gibelean, zentaren nik agortuko ditugu kanaldudeko ikusleak, baita ere irratian segitzen gaituztenak Euskal Irratietakoak, eta ere France 3 noan, aldiuntan Euskaraz ere zabaltzen baita finala handi hau. Baz, Frantziako finala ikusiko dugu, modern trinketuntan. Beraz, usaiako partida edo usaiako gitarraua dugu primadera astapenuntan, finala haundi ba. Eta giroa, Eta giroa. Gerran ikusten dugu eskuineko eskualde horretan untsa betia dela trinketa. Ezkerreko ere frango untsa betia da, sanbo gibeluntan, minan hamerretarik behatziak betea dira. Hala, pilotariak, bai. Mikroan hasi da presentatzen pizkat pilotariak edo instantean hasteko da partida. Hala, artean erreteko, beraz, xuriz, beraz, finala pizkat berezia, zenta Frantziako xapelketa balimada ere, hor aurkituko ditugu lau euskaldun, beraz, bi nafartar, beraz, Iruñakoak, eta beste bi basen nafartar, beraz, ehuneko Euskal pilotariekin errangin izake. Nafartarrak denak, ipargaldekoak eta hegoaldekoak nik uste desafia edera eta ematen dio mitxa pixkat ere hori ere. Hala, gazen duzu, Xabi. Gatz pixka bat emaiteko, partida untan. Xabanki, beraz, xuriz, erranden dugu xuriz, irratian balimaziezte, hola, segitzeko ere, beraz, norrukoan ditugu, Xabi, hor? Antzinean, Matio Hospital. Eta Matio Hospitalariko da, peio gizan dut erekin barkatu, eta bi adiskide dira, usaila dute elgarrekin aritzea. Aspaldidanik elgarrekin ari amaturretan zirarik ere. Ziren ikuste amaturretan plazan, eta igual trinketean ere, baina plazan seur naiz. Gara zintzen, hain nintzen, ezpikia, hain gazteak, batez bestien. Igual Donapa Leon ere izan zen ikuste finala bat, baina errateko adiskidea dira, biek, eta gauza bera da beste aldean, Iker Espinal hariko da Luis Sánchezekin, eta zera, Iruñeko bi pilotariak, ajonta adiskideak eta egoaldekoak, eta nik uste lauek nahi izanen dute txapel hori biltzea. Hala, txapel hori eman, mistan dena. Hala, favorituak errangin izake hor direla, Luis Sánchez aipatu dugu, Jasko irabazduna, ez bain izoker? Bai, hori Jasko txapelduna, Pierre Etxerreirekin nik uste. Txapelduna atea zen, eta denak bakigu bere mailean balimada Luis Sánchez, zaila dela kentzia areri txapela, baina, hospital eta gusandu nik uste pilotari iziari onak dira, trenpe onean dira momentuan, eta zehan peio gizan duterentzat, nik uste plazer handi bat, eta pixkat emozione... Kolpatua izan da azken demora horretan, hori da? Istripoat izan zuen motoan, eta hemen izatea urte bat erdi geroago, nik uste emozioa eta kontent da, irabazi edo galdu gauza polita da harentzat, nik uste mintzatzu naiz bere aitarekin, eta, hobera irabaztea hori izaitea eta pilotan nivel horretan aizaitea konten izanen da. Deia dira zumit urte, bizpela urte, xapel bat ere mantzuen merak biran azka hemen uste dute? Bai, uste bat bino gehiago ere bat ditu, bat bildu zuen Waltagirekin ikuste. Usti Waltagirekin bildu zuen txapel bat trinketa hontan. Favorituak hor direla ere, bestaldetik Matio Hospital, bera ere pilotari haundia, Luis Sánchez bezala, favorituetan zen, eta hor ebe finalan da, beraz agertzen du, bai, bererekoa atxikitzen duela. Eta maleruski usu finalan ikusten duguna, bakarka ere finalean zen dira somitaste, dira somitzila bete, baina txapelik guti, argun guti. Ez du sekulan izan txapelik buruan Matio Hospital, eta nik uste plazer handia izaiteke harentzat eta bere laguentzat gaur biltzea. Eta erran behar da ere Peio Larral deztura gaurko txapelketa, eta Peio Larral ondotik edo Peio Larraldekin da Matio Hospital antzilari handia eta kapable da defentzia egitea nik uste gaur, bideo gizan dut, kapable mani bada atxikitzea
Luis Sanchezen bizitasuna. Finalerdiak aipatuko ditugu, nik finalerdi bat ikusi dut Azparnen ari izan direnak beraz ospitaletak izan dut, eta egeran hor ospitalek bere gaitasuna, bere gauza zerbait gehiago ekarri du, eta berak partida aire-zaire eta biziki abiadura haundia emandako pilotari eta partidari, eta erreski joan dute horren buru. Erreski, bi erdi finalak nik uste aski erreski irabazi dute hemen diren bi ekipak, eta egia da Mathieu Hospital diferentzia pixkat egin zuela Azparnen, sakean ere, sakean unitz, sartu zituen Azparnen erdi finalean. Egan behar da ere, nik uste Pierre Etxeberri eta Andoni Ipar ez zutela igual bere maila handiena erakutsi egun urtan, baina Mathieu Hospital egia da antzinari izi hona dela. Hala, irratian segitzen gaituzten entzat gira pixkat betetzen zen, eta pilotariak ez dira oino ahas-hasiak, hor telebistan ikusten dutenek, hor Mathieu Hospital beraz piloten hautaketa ere beti importanta da, horten egin dute hastezkenean, eta iduriz ekipa bakotxak bi pilota hartu ditu. Hori da, nik uste bakotxak baditu bere alak eta nahi ditu pilotak pixkat hautatu bere alen gisa. Jokoaren arabera. Eta hemen trinketa pixkat bizia da, eta erraten nauen zera periodiste batek pilota aski biziak zirela ere, eta nik uste Luis Sanchez hartu du pixkat pilota bizidenetarik, maite du diferentzia egitea joz susen-susena gibeleko sare horretan, eta erakutsi zuen Angelun, erdi finalan, eman zuen direktoki bostetik eman zuen pilota bat sareko gibelean. Gibeleko sarean, barkatu. Pilotariek importanta dira pilotak, badakizun nondik heldu diren, badira bizpairu pilota zale, Pumpa, edo Olivier Françoise, edo Iandarenak eskutik. Bai, xapeldanuetzat ez dakit egia errateko, bakigu Pumpa, berezkoetan Pumpako usu ipiltzen dituzte, gero xapeldunentzat nik uste beste egileak ere hor dira, Jande Alfaro Saran eta Olivier Françoise Landesetan. Hala, iduriz lehen botea izanen da urdinentzat, egan nahi du Nafartarentzat, Iker Espinalentzat bereziki, zenta berak du pilota. Gazista Pagoiti behiti horrein hasiko dila lau pilotariak. Denbora gozoa ere dugula ez, dela hain beru, batzutan beru da hemen moder trinketuntan, ez da halako berurik. Gaur ez da hala, eta ez dugu mintzatu Iker Espinal ere. Hemen ikusten dugu, dela bi urten ikuste pasatu zen iparaldean trinketean aritzea, ez autua izan da mundialean frontmol xampelduna izana da, eta nik uste baditu bi eskuak berdin-berdinak, eta badu jokoa ere, gero egan behar da, hori arte, Sanchezekin aitzea ere, pixkat erresago dela, baina hala ere, erdi finaletan erakutsi du baditu golpe iziarri politak eta ederrak, eta bere sareare badakila zaintzen. Epailea, hasi aintzin, ez dakit presentatu behar denez, hori da kasik finala guzietan hor da, edo pilota partidu guzietan, edo hobirenean hasteko. Christophe Zorrondo, Hala, betikoa. Urropeldaran ikuste, eta... Eta hango izaitza ere. Hala, anartean pilotariak hasi dira, eta trompatu nahiz, horren buru ez dute urdinak lehen botea, baina xuriak behar zekan nahi du hasi dela botatzen Mathieu Hospital, eta lehen puntuan berean, lehen sakia sartu duela. Beraz, bat eta 0, beraz, xurientzat, eta lehen botea, beraz, Mathieurentzat. Hala, bere denbora hartzen du, berez abiatzeko erditik, eta aldiuntan norat emanen du, ezkerreko sarerat, baina Iker Espinalek kendu du pilota hoi. Kendu du ezkerrarekin, baina ikusten da, igual taktika bezala hartu dula Mathiok Espinal gainerat sakatzea. Erdian usten dugu izan dutek, Iker Espinalek eskuineko alderat, Bello gizan du taula luze bat, Luis Sanchez giberat emaiten berriz taulaan gainerat, ezkerreko pareta onkitzen dugu.
Gizan dut berriz ezkerrera buruz, behin erden usten dako, eta eskuin joiten Luis Sanchezek behin hortzen Matio Hospital. Tanto hori pixkat luzatzen nahi da, eta nik uste lemiziko tantotan hori importantea da, lauentzat pixkat stresak entzeko eta sartzeko partidan. Bi ekipek ere erran dute, hastapena biziki importanta dela, eta biztan da, lau bospundu hartzen bali matuzu hastapenetik, deia zilo horrek hainitzek hartzen duela. Eta Matio Hospital ere, tanto bat egin du, hartu du pilota, sarrean zartzen zen pilota hartu du aidez, eta ezkerrez ezker eman du hori efektua pixkateekin. Antzinari handia da Matio Hospital eta ematen ditu efektuak eskuinakin eta ezkerraikin. Ez da sartu sarrean, mainan... Telebistan zideztenek berriz ikusi duzu abiadura emekian punduai, eta horrek gana edu bigarren pundua dutela xuriek. Beraz, abiako da berriz botatzera tiluren alikotz Matio Hospital. Piskat teknikari gehitzeko ere abiadura importantzia handia duela, bereziki Sanchezentzat. Gauza bat entzun dutena ere, taula berriz tendatu dutela omen berrikitan. Bai, hori da. Urte batzuk da ditu trinket moderno hori eta berriz indute tindatu eta batzuetan egia da hori tindatuta posible da bizkat bizitasun gehiago. Bizkat bizitasuna. Baina ikusi dutenez ez du kambiatu honitza. Ez dakit tindatu dutenez dantza ikuskarri bat izan baita edo izan beharra, izan da edo astuko dira? Pastu da, eta jende honiz izan da, eta izi ongi pasatu omen da, eta denak ongi antolatuak, eta soinua ere ahont konten dira. Trinketean ez da bakarrik pilota, jakintzazu ere, lehen aldia zen gauza beste zerbait pasatzen zuela horiko trinketaren atxikintzen duenak, pentsu du pentsatzen alda, ondoko hilabetetan ere beste zerbait gertatzen alitakela pilotaz aparte. Hala, dingiten partidara, behaz, hiru eta zerotan gira, basen afartarrak aintzinean ditugu, eta hala, estrapenean luzeak, frango antakatuak, segratin zinuena Xabi importanta dela lehen punduak aintzinean egitea. Bai, eta ze ikusi dugu, hiru tanto urdinak egin dituzte, urdinak egan nahi du Matio Hospital eta Peio Gixandu. Xuriak, barkatu. Barkatu ba. Formatu naiz, eta Peio Gixandu nik uste ongi sartu da partidan, haida jota jo. Bai, txikitzen du, mentuan, Luis Sanchezen kontra, bate beldurrik gabea idako, eta erreferea maiten dako frango untza. Goai arte bai, eta Iker Espinal pixkat atakatu dute, eta utzi du pixkat bido hiru pilota, eta nik uste saiatuko dire urdinak eta zuriak horre maitea. Oaingo tantuan ere ikusi dugu. Pundu berri bat, Gixandutek jodu Iker Espinalen gainerat beraz lehen txarrean, eta Iker Espinalek azpitik hartu du, baina eskutik eskapatu dako. Eta beraz, pundu berrik bat, laugarrena beraz, basen afartarentzat barkatu, Matio Hospitalekin, eta Peio Gixandut. Ikusten ditugu, bi pilotariak, Matio eta Peio, lasaiki mintzatzen trinketen erdian, eta ongi duri dute, tranquil, eta nik uste taktikoki haidira jotzen guai arte, eta lau eta batez, ongi joan sartu dira partida untan. Estapenaren importantzia beti hor da, eta hor xuriek erakusten dute beldurrik gabe haidirela eta badakitela estapenaren importantzia. Hali, Matio Hospital berdi erditik botatzen aldiretik hartu Espinalek, eta Peio Gixandutek taularen gainean, ezkerreko paleta honke iza. Luis Sanchezek atakatzen egin zinean, Hospital hor da. Aldiuntan Gixandut, taula luze bat Sanchezen gainerat, airetik hartzen azpitik. Entzinen arteko lehia orain. Piskat nahi izan du gainetik pastu, mainan... Ez du baliatu Matio Hospitalak. Piskat eskapatu zaio. Kasu pilota edera... Bat Sanchezentzat azkar jo du, mainan ateratu da kantoinean. Gixandut beti aintzinean atakan Iker Espinali, baina mementoan atxikitzen dute urdinek pundu hau. Bai, haunik dute Iker Espinalen ezkerrarat eta ateratzen ditu denak, baina erdian pixkat ematen ditu.
Horregatik, Luis Sanchezek ezker dio du Matio Hospitalen zat. Matio Hospitalek uste zuen errebot pumpatik hartuko zuela Peio gizan dutek, baina ezin du ere man. Eta lehen pundua izan denan beraz urdinentzat. Eta Iker Espinal eskidan joiten da piloten ikusterat, zenta iduriz ez zuen goztukoa. Eta ikusi dugu tantu hontan ere Luis Piskata hasi dela, Piskat bere maila erakusten eta gero eta gehiago aidera jotzen. Baina momentuko bertzeak Peio ere gizan dut hor da eta ongi atetzen ditu denak. Ikusi ditugu eta behatzailetan zera munduko federazionaren Xavier Casobon, hori indizena. Gurekin telebistan zireztenek ikusi duzu bera horpegia. Hor ikusi duzu beraz urdinak pilota kanbiatu dutela. Eta beraz xuriek dira entxeratzen pilota ikusteko nolakoa denez. Ikusiko aipatzen ginen pilota bizietarik hartu duenez ote Nafartarek. Ikusiko nola sakea inen duen Iker Espinalek. Abiatzen da botatzerat. Erditik Matio Hospitalen gisa, urgun gibelerat eta airetik hartu beharko Peio gizan dutek. Baina Peio gizan dut ikarrizko airea badu. Zerri polita. Garbia. Ez du erakutsi hortan. Pilota edera Sanchezek, baina ez du baliatzen, erdien usten du ere. Eta gizan dutek taula ara talde honetan. Pilota edera hono Matio Hospitalentzat erdi hortan. Eskuin jo egiten du, paretaikin, baina untsa akomatzen da Sanchez. Artesare, baina untsa gibelkatu da Espinal. Eskuineko alerat hor da Sanchez. Eskuineko paretaikin, urgun jo egiten da gibelerat. Gizan dutek aldo bezala ezkeraz. Eta Sanchezek oino indartsu gibeluntarat itzulian aterako da. Ezkeraz hartu beharko du gizan dutek. Sanchezek entzinat ez taular getuan da. Ezkeraz defentsan, Hospital. Gizan dut barkatu. Pilota hon bat Peiorentzat. Ezker emandu eta pumpa sare sartu du. Untsa asko emandu ezkerrat. Eta ezkerra ona ukanki ere Luis Sanchezek ez du ateratu alizan pilota hoi. Hori da, eta ikusi dugu Luis Sanchez gerota gehiago jotzai mainan Peio denak ere maiten, eta pilota hona izan durik bukatu du tantua. Bakiku, Peio gizan dutek gauza biziki ederrak egiten aldituela, hatik batzutan ere partidaren ondon pasatzen ahal da, gertatzen da, hastean hastapen untan hasteko, biziki untsa hasi du. Bai, zierri untsa hasi du, defentzan denak ere maten ditu, eta prez da, ikarrizko airea badu binan, ez du ino sobera erakutsi eta nemiziko tanto horretan, baina ikuste hor izanen da, sakeak ateatzeko eta denak. Bost eta bat. Bai, bost eta bat. Eta beraz, beti aintzina atxikitzen xuriek eta pundua ere untsako deatzen pilotai, untsako deatzen hastapen untan. Saiatu da eskuineko paretarekin sakatzea Matio Hospital, baina pilota franko ona eman du Luis Sanchezeri. Sanchez beti aintzin hortan atakan, baina hor da Hospital defentsan. Pilota edera ukanen du Hospitalek. Ezkerreko alderat, baina ez dako sartu, sarerat. Etzen hori, baina ez da sartu, baina hala ere Espinalek Espinal pasatu zuen gibelerat eta ez du ere mal izan pilota hori. Eta 6. pundua dugu, 6. pundua xurientzat. Mementoan, pundu politak ikusten ditugu, baina usu xurien alde halere. Itzultzen da pundua, eta mementoan bere partida. Untsa ere maiten dute xuriek. Bai, biziki untsa, ez dute sobera maten pilota unik Sanchezeri eta Ikerreri pixkat atakatzen dute, bere ezkarrekin haunitzateaten zen ditu, mainan onak pilota franko onak emaiten. Untsa kudeatzen dute pundua, usu murroa txikitzen dute, eta holo murru emaitzen ere. Aintzinan dira, 6 eta bat beraz, Matio Hospital botatzerat erditik beti, eskuineko alderat itzulian Iker Espinal, Matio Hospitalen zaitzen aintzinan. Luis Sanchez atik. Hospital eskuineko alderat behin hortzen Sanchez. Falta pilota. Eta falta eskuineko beharri hortarat joan da, eta Christophe Zorandok.
Untsa ikusi du pilota hoi. Eta horrek egan nahi du, bigarren pundua egiten dutela nafartarrek, 2 eta 6. Eskapatu dako hor biskat pilota Mathieu Hospitali. Bai. Eta beraz eskuineko alderat. Gotik sartzen da, Mathieu, eskerraz, eskuinaz, airez ematen du eskuin. Saiatzen da pixkat munitzia gauzak, trinkete hortan, bak egiten, iziarri ontsa. Iker Espinal tauran gaina botatu du, eta pilota edera aukanen du gizan dut. Eskuineko paletaikin, baina ez du baliatu. Beti Iker Espinal atakatua entzin hortan, baina momentuan atxikitzen du. Eskuin alderat Luis Sanchez, baina ateratu da pilota bai. Luis Sanchez berriz erdirat eskuinera joiten du, Frango Azkar. Azkar eta urguna. Eta Iker Espinalek hor aintzinean luzakon pilota, ezkerretik lotu da, ez dakit saiatu da nik uste pausatzea, ezkerretik ezker, ezker paetian egiten duten bazala, benen majaren azpian eman du. Eta zazpi eta bi. Iruteneatik ginez, horreze, baduke ezker paleteko usaia, baina aldiuntan hutsa egin du Ikerrek. Horrek nahi du, zazpigarren pundua egiten dutela xuriek, basen afartarrek. Eta 5 tanto diferentzia, 10 tanto, lebiziko tantoetan. Mathieu jokida sakatzea eta ziren du erdian Espinalen ezker gainearat. Pilota edera pilo gizan dutentza taularen gaineat emaiten duena. Defentsan Luis Sanchez alduen bezala erdiran uzten. Gizan dutek pilota edera oino eta taula luze bat. Ezkerraz lotu beharko Luis Sanchez. Gainetik untsasko pilo gizan dut, benen ezkerreko paleta ongitzen dugu. Pilota edera Espinalentzat, ezkerreko aldera eta hor da defentsan Mathieu Hospital, untsabadak egiten. Aldiuntan artesare eman dako eta gibelkatu da Mathieu, benen ez askifite eta hiruaren sarean sartu dako pilota hoi. Bi aldiz ateatu du Mathieuek pilota saretik, baina hirugarrena sartu da. Piskat gibelago tiratu dio Iker Espinal eta ez du ere eman alizan Mathieuek. Deskarta beti mentenditzen dute urdinek. Hor dira, ez dira urguna. Pundu. Telebistan direnek Jean-Marc Charriton ikusten duzue. Lauak enpresakoa. 50 urte iten ditun enpresak instantian. Eta loden hilabetia badakit ate idikitzeak egin behar duztela, duela 10 bat urte egin zituzten bezala. 23 eta 24. Pilotak berriz hasten du pundua, hartzinen arteko lehia. Efektua honitz eman du, pilota hortan Iker Espinal, baina hortzen Mathieu eta ez da bate onpatu izan. Iker Espinal lotzen da entzinetik, beretako pilota edera eskuinio egiten du, beren hortzen pilo gizan dut, ezkerraz aldiuntan Espinal, beti defentsan Espinal aldun bezala, atakatua izaiten da, beren mentuan txikitzen du. Pilota luze bat, Luis Sanchez entzat, eskuineko paleta Xiroak buruz, Xiroak hautzitzen du, bena ateratzen da Mathieurentzat, eta eskumpa urstatzen du, hortziren urdinak segitzen dute, eta punduak segitzen du. Bizitasuna hundia, sartu agira, Xabi, duda balimazin duten. Pilota efektua honitz ematen dute bi antzinariak, eta bi gibelariak jotzen dute, kasu. Indartxu Luis Sanchez gibelari, behan intzulian enbilu dugu pilo gizan dutek. Defentsa edera hori erakusten duena Mathieu Hospitalek. Bizia jo zuen Luis Sanchez xarerat, baina ongi sartu da Mathieu Hospital eta gero gainetik pasatu zaiote Iker Espinalari entzaiatu da, baina ez du ere izan pilota hori. Zinez mail bat goratu dugu pundu honekin, baina horren buru beti xuri atera da. Egan nahi du, konfientzian direla xuriak, partiraren barnean dira. Eta ez dute amorreman eta horren buru berriz pundua egin dute hor ere. 8 eta 3, lau 5 punduren deskarta hori atxikitzen dute. Atxikitzen dute azkar eta punduak egiten dituzte. Ikusten dugu hor, telebistan zineztenak nafartarak ere hor ditugunak. Luis Sanchez zale batzu, horratinak alabainan, Iruñatik. Eta berri joiten da pilotaren kanbiatzerat. Bai. Mathieu kanbiatu du, gehiago gustukoa du
lehenbiziko pilota eta besteak... Moteltxago denez, ote, behar Bai, pentsatzen dut pixkat moteltxo dela. Eta azken puntu egiaran afitea egiten zen, ikusten zen Egia. bizitasuna. Eta Luisek erakutsi du, kasik trinketa pasatu du gainetik, ez da sartu gibeleko sarerat, baina netzen hokun, egebot egin du. Puntu gogorra hor, ez dute ofizialki pausa bat eman, baina hartzen dute beren denbora ere berriz abiatzeko botatzerat eta beriziki Matio Hospital orain. Zuzena, ongi sartzen da Iker Espinal eta basale eman azuen, baina... Hortzen peio gizan dut bitzeko. Berriz ere pilota ez, ongi ateriotuko zaio. Iker Espinal hain zinortan liuntan untsara maiten du. Taulara eta Luis Sanchez. Eta pumpe bat uste zuen gehiago egiten zuela taularen gainean pio gizan dutek, baina ez da holokarik hartuko, behar zarrapatua izan da. Dudatu du, baina ez du hartu ezkerraz airez eta utzi du eta pilota sartu da pumpa baten ondotik gibeleko sarerata. Laugarren puntua beraz, urdinentzat 4 eta 8 finala nagusi untan. Frantziako finala segitzen ari zirezte, orai joantatzen aliban izazte guri. Modern trinketean gira. Hala, ikusi dugu ere telebistan Frantziako Federakuntzako presidenta, Lilu Hortzela, nolaz ez. Eta ez du pasatu maha Iker Espinalek, sake hortan eta tanto bat gehiago surientzat, egan nahi da Matio Hospital eta Peio Gizandurentzat, behatzi eta 4. Hala, boten artetik ere, suriak untsara dira, eta 2 bote eman ditu mementoan Matio Hospitalek, eta bestaletik Iker Espinalek ez du boterik eman, baina falta bat egin du. Zorre, botean ere deskarta tipi bat. Hastapenean gina ez da deus eginik, baina hobe da 5 pundua aintzinean ukaitea, berantarekin baino. Egia, garbiki ematen jo Iker Espinali sakoa Matio Hospitalek. Espentzan du beti pilota hobeago izaiteak gero. Kasu, pilota hon bat... Eskun pausatzen Luis Sanchezek behinan hortzen Peio gizan dut, aldiuntan ez duntza bildu edera izanen da Peio gizan dutentzat. Gestu eder bat egin duena hor Matio Hospitalek ezkeraz. Eta beste gestu eder bat Peio gizan dut kumpasare eman du pilota hori. Eta bai, gestu eder horrek egiten du pundua, eta horrek Espinali piskat pilotari hasarre emandako. Piskat nervioso ateratzen da. Berba, bai, favoritoak dira Iruñeko pilotariak, eta beraz favoritoa zilarik, presio gehiago bat duzu, eta hor beranta hartzen dute hor, 6 punduren beranta, lehen hamarkadan beraz aintzinean pasatzen dira basen afartarrak, eta Iker Espinalek ala presioa senditzen du. Bai, eta ikusten dugu oi arte Peio Gizanduk atxikitzen duela, Luis Sanchez, eta igual Matio Hospital piskat gain hartzen du, gain hartzen ari da Iker Espinaleri. Matio botatzera tabian erditik beti, airetik hartzen dako Espinalek. Jaten zinun eta bisake sartu zuela Matio Hospitalek, baina ejan behar da ere, maiz pilota edera baute gero ondotik. Gibeletik, bai. Ez du sartzen sakea, baina pilota onbatekin eta puntua ongi hasten dute. Espinal airetik gehiago egiten du, baina usten du aldiuntan Sanchezentzat, aintzinan arteko leia, Xilo ezker Espinal, baina edera ateratuko dako Peio gizan duti, defentsan oino Espinal, hurbiltzen aintzinerat gizan dut, beti kitzikatu zaintzin hortan eta pundu berri bat egiten dako. Hala, beti erreten da zapatu behar dela nun mine egiten den, eta behar ba Espinal ahultzago den edo presio gehiago bat duen, jasaiten duen, eta pundu berri bat egiten dute esuriek, hamekagarrena beraz izanen da. Eta egia da Iker Espinal ezker gogorra dula, baina berdin sobera sartzen da ezkeraz, trinketean beti ikasten da, gazteri erraten da, sobera sartu ezkeraz, eta beti pilota hon bat emanen duzu eskuinean edo erdian, eta gaur ikasten dugu bi eskuak baditu, sobera igual sartzen da ezkeraz Iker. Eta Peiok ongi baliatzen dituen pilotak. Pumpa xare, eta defentzan bere apuñarekin ongi aida. Ongi esartu da partidan.
Mathieu Hospital untsa konzentraturik berriz botatzen abiatzen da erditik aldiuntan ere. Pilota edera hoi, Sánchez entzat, gainan erdian uzten du eta karratzean alko du gizan dutek. Gainetik hartzen eta ere maiten taularen gainean Luis Sánchezek. Luis Sánchez beti hor da, efektuarekin berak taularen gainerat, ezkerraz lotu beharko gizan dut. Eta aldiuntan pilota edera zuen Luis Sánchezek eta eskimotza hatseman du eskuineko alde hortan. Eta joan da lehertzerat ezkerreko alderat, beraz pik batean gisa, beraz xuriek ezin dute ereman. Eta 5. tantua izan da beraz urdinentzat, 5 eta hamika. Finala, nagusiuntan, hala. Ongetiatu du hori, eskimontza eta pik jo du eta elemena zen. Gibeleko trebatzailea, Luis Sánchezen trebatzailea, ez da bere anaia denez, usu ikusten dugu, ez da bere anaia ez? Ez dut uste, ez? Atik usu ikusten dugu, Luis Sánchez aidelarik beti hor da, beren sustengatzeko. Bai, eskapatzen hau izena, baina ez da bere anaia ez. 6. pundua urdinentzat eta aldiuntan Iker Espinalek eskuineko aletik jo du eta botean sartu dako. Bai, sartu du, lehengoan falta intzuen eta oangoan sartu du sakea eta difentzia handia da hori. Hala, luzeago egin du bere bote hori eta joan da eskuineko alde hortarat eta ezin du eraman alizan beraz pilo gizan dutek. Gauza beren aldi apalago itzulian bildu du pilo gizan dutek, etzen behar ba hainbeste lan dirusa, baina ez du bila alizan. Bigarren botia segidan, Iker Espinalentzat, moralalentzat, honek egiten du horrek, eta 4 pundutara teldu dira berriz urdinak, 7 eta hamika, 2 bote eskualde bakotx ere. Bai, eta erraten duzu bezala, nik ere pentsatzen dut zela hain zaila, minan piskat ugutxe egin du peiok, ikusi zeinen duen oraina. Berriz ere paretako, eskuineko paretakin. Laburra Sobera labur. Pilota hon bat peion ditzak. Pilota edera ukan du, baina ez du baliatzen erdien uzten du. Eta Luis Sánchezek hobekiago tinkatzen du ezkerreko indirat. Odeno edera ukanen du Luis Sánchezek erdian. Eta taula luze bat giberat buruz, airetik hartu behar peio gizan dutek. Peio gizan dutek atakatzen Espinal, baina handiuntan untxara maiten du. Taularat Mathieu Hospitalek, itzulian Sánchez. Sánchez beti ezkerra zaintzin hortan. Pumpa usten du egiterat peio gizan dutek. Ezkerraz Espinal, baina erdian usten du. Ezkerraz oino. Bai, hau niz hautzen ditu ezkerraz, Espinalek eta... Luis Sánchez eskuineko aldetik erdian usten du, eta taularaten maitean peio gizan dutek. Atakatu du Mathieu azpiorta, menan ateatu du pilota Mathieuek. Taula eder bat Luis Sánchez oino, eta erdira ukainen du eskuin, atakatzen ezker, baina hor da Mathieu Hospital defentsan aldi batez, bigarren aldian emandakolarik hor atik ez du eman alizan. Eta ongi baliatu du Iker Espinalek eskuinerikin, sartu du bigarren sarerat. Eta hurbiltzen ari nafartarrak, 3 pundutan dira bakarrik, ukan dituzte 6-7 pundu hartio, eta hor 3 pundutan dira. Konfientzia gehiago badute, Luis Espinalen irudian hasteko ikusten da. Eta ongi sartu du sarean, ikusten dugu jalantia hemen, eta ongi sartu du sarean pilota hori Iker Espinal, domaia da bizkat defentzian sobera hartzen dura bere ezkerrarekin. Efektuak ematen ditu, baina Mathieu hor da, usaila badu eta ongi atetzen ditu, baina urbiltzen ari dira ere, 8 eta 11. 3 pundutan bai. Ez dira urgun eta amak animiziko tantootan nik uste bi lau pilotariak ari dira, sartzen dira partidan, orain sartuak dira, eta ez da bat ere defentzia eginik. Suriak azkar hasi dira, hori gaiten halgin nuke. Lehen pausa untan, lau pilotariak pausatzen baina dira, beraz azkar hasi dira Suriak. Iker Espinalek falta zumetekin ditu amor eman du piskata izan hortan, baina hor berriz gaina hartzen du, eta hor ikusteko manderan ere
konfientzia gehiago hartzen dugu, mintzatzen da Luis Sanchezekin, beraz, dena egiteko da, ez da deus eginik oino, 8-11 urrundira 40 puntuak. Niz gauza ikusten aldugu. Xakeetan ere ikuste bakotxak sartu ditu bizpa iru xake? Biga bakotxak, bai. Bai Iker Espinalek, bai Matio Hospitalek bi xake bakotxak, eta falta bat egin du Iker Espinalek. Beraz, berdintxu dira xakeetan ere. Pausa hartu dute, orduan minuta bat dino gehiago igual, eta berriz ari da prestatzen xakatzeko Iker Espinala. Hala, pausak, bakotxak baditu, espairu, biga, iru? Minuta bat, Ba, bina, somat pausak bakotxak egiten dute partidan. Bakotxak iru. Eta minuta bat, bon. Bai, hori da, eta... Usu gehiago egiten dute, bina, usu ofizialki besteaz minuta bat da bakarrik. Bai, hori da, eta erran duzun bezala, batzutan pausarik gabe ere... Badakite luzatzen, Bai, ez dira minuta baten urgun izaiten. Hori da. Hale, abiatzen gira berriz puntuntarat beraz, luze bat oino Luis Sanchezen zat. Hospital eskuineko aldeat joana. Efetuarekin Sanchezari ezkerreko parterat, bera untsa eraman du, gixan dutek. Usten du punpatzeratik Espinalek, beraz Sanchez izanen da artesare behinan taular gainean joan da. Gehiago atakan dira, gehiago mujua badute, puntu untan, urdinek gehiago mujua bazuten eta puntua entzinen egin dute, eta oroan buru, puntua egin dute. Bai, eta bien artean nahi izan du Jo Sanchezek, hortzen peio gizan dut bere airearekin, mainan sobera zera gora jo du. Eta amak eta... Behatzi eta ameka. Haidira urbiltzen, berdinketa batiko ikusiko dugunez, mementoan ez da berdinketarik izan, entzinan joan dira Xuriak Karraskan partida astapenuntan, eta hor, ordinak berriz heldu, eta Iker Espinal botian berriz erditik ezkerreko parterat. Etzen dugun, sobera gora joatea. Eta berriz ere biziko sarean txartu du pilota hori Sanchezek. Pilota hon bat eman dio Matioek, Matio Hospitalek ezin du ateratu sare hortarik. Hamar eta hameka, hoa ikusiko dugunaz hameketan lehen berdinketa. Pausaz buru, erraten zinuen, hiru pausa bakotxak bat dituzte libro, eta lehen bost ziren. Mainan diferentzia, orain hartzen alduzu pausa, nahi duzularik. Besteak xakea banimadu ere, galdezen alduzu pausa, eta lehen bakarrik xakearekin galdezen zinuen pausa. Behartzen xakea ukan pausaren hartzeko. Hausten alduzu, besten dinamika beharrez, hola... Bakarrik hiru aldiz. Eta hor ere, eskuin motza hatxeman duena Sanchezek, eta Matio Hospital bere burua bota du eskuineko alde horretan, ezin du biloal izan, eta txaloak entzun dituzue, beraz nahi du horrek lehen berdinketa dugura hameketan, beraz dena berriz egiteko. Buruetan ere, biskat kanbiatu da gauza, ikusten dugu Iker tanto batzuk egin ditu, eta bai eta Luis ere, Jo batzuk, eta bi garen ikuste eskumitz pik. Orduan, eta berriz xake bat eskuin. Eta lehen aldikotz aintzinean dira urdinak, puntu bat balimada ere, eta bote batekin gehiago dena, eta botetan ere aintzina hartzen dute urdinek, hiru eta biga, eta punduetan ere, puntu batez... Eta aintzaila zela xake hori, baina... Pilota bizia baita, beraz hartako abiadura handia maiten du, eta... Doaiket eta peio etziarri hona ateatzeko xake horiek, baina bigarrena usten dula. Eta hon bat peio lentzat, bien artean baina ongi sartzen da Luis, ezkerraz Matio Hospitalan zinortan, zeinen du Luis atakatzen du biskat azpi hortan baina ateatzen dute. Ertian gixan dik, taula luze bat, ezkerraz Luizantzen zartzen da, urgun mainan erdian ematen du, zeinen du peiok, atakatzen du Iker Espinal de Mexiko xarean eta tanto bat gehiago, peio eta Matioren zat. Hori eginen du horrek, pizkatzu urdinan dinamika hautsi dute, zenta zomi punduan izina egin dituzte segidan urdinak,
Eta aldiuntan kausitu du lehen sareat eta Iker Espinalek ez du eraman izan eta bigarren berdinketa dugu hamabietan beraz. Hamabi berdin. Finala nagusiuntan eta jokoa frango idekia. Xuriak entzinean hasi malima dira untxa urdinak berriz jindira beren hainerat. Eta aldiuntan Xuriak egin dute pundua. Eta tanto hortan berriz hasi dira pixkat lehenbiziko sare egietan tiatzea, Espinali pixkat zaiatzea sartzea pilota. Botia aipatzen ginuen, pausak aipatzen zintuen, teknikoki aipatzeko ere, Botia, uste nuen, murutik egiten zuten mururaino egiten al? Ez, egiten duten ikuste 10 metrotik. Marrak horretik, telebistan zineztenek, eta beti da Nikola izan da? Ez. Azteko, duizen zautan lehenago? Bai, badira nik uste bizpairu urte ala dela. Ados. Eta hori bakarrik berezkoetan amaturrek joiten dira muguraino. Bakarrik berezkoetan, bai. Ez dakit noiztik ezen eta Waltajire sakearekin eta sartzen zentzuen hainitz bote eta bolada hortan ere hasia ziren gutio joko ikusten zen, publikoarentzat eta biztana bitota biziki fituten dela, binen jokoaren aldetik joko gutiago, beraz jokoaren alde egiten du horrek. Egia da. Gixan dute ezkerreko aldera eta behin horra defentsan Espinal, gixan dute ino eskuin, ez du baliatzen. Erdian ematen du, baina finki ala ere, sartzen da Mati Hospital ezkerrez ezker taularat. Badaki lagundu behar duela pilo gixan dut. Usu buruarekin nahi dela, buruan untsa balima da bizi gauza ederrak egiten alitu pilo gixan dutek eta batzutan ikusen ditzen du partida usten eskapatzen ahalokola hor galtzen ahala batzutan, beraz entzatzen da Matio Hospital bere lagunaren laguntzerat beraz. Paleta, zenen du Luisek, taula luze bat. Aire egiten dako, ez du hartzen. Anta, Matio junaraino entzun dugu aire egiten zakon. Baina peiok nahi izan du itzulian utzi pilotoi, baina sarerat sartu dako. Bigarren aldia usten dula, Dudan dela eta usten du. Alta janduzun bezala Matio egantzion. Biaduara emikian ikusi duzu beraz edo noan edo kanaluden segitzen baduzu partida hau. Hala ditugu entzuten ere Euskal Irratietako entzuleak, badakigu hor tireztela, eta antxatzen gira ere partida albezen bat untsa komentatzea, nahiz ez da nekesak den guretako, baina segitzen alko du zue alere zuzenean, eta hola bederen, ez da pausarik izanen irratian ere, beraz burutik buru segitzen alko duzu zuzenean, hemen Baionatik finala nagusi hau. Iker Espinal sakean, eskuinerat, egebot ongi atatzen du guangoan pio gizan dut. Taula saiatzen da, baina pareta ukitzen du Luis Sanchezek. Ezkerraz Luis Sanchez. Apuño hemen gibeletik pio gizan dut. Haino pareta bat. Sartzen da benan erdirat pio gizan dut usten du. Hiatzen du Silorak jo du pilota Luis Sanchezek eta... Eta bai, ez dako mehago paririk Luis Sanchezi fite baliatzen da. Hor, segidan jo du Silorat, kausitu du. Eta hor hanburu, eskualde guztieta joanez, ez dute bildua izan pilota hori, basen nafartarek. Eta pundu berri bat izanen da, beraz urdinentzat, hamalau garrena. Jo, izan duk uste zuen eta Matio Hospital ateateko zuela eta egebot ateatu da lebeziko sare horretan eta posible zuen iguala ateatzea peio izan du, ez du segitu pilota. Gibelariak ari dira jota jo, gibelerat. Pio gizan dut, gibelka heldu zen, altzuen bezala hartu du pilotoi, beskat kokatua zen gibeleko sare honetan, eta horra buru altxatuz, ezkerroko sareat eskapatu dako. Eta horrek egan nahi du, lehen aldikotz, 3 punduen antzua dutela urdinek, 15 eta 12.
Hala, ostean ikusten ginuen Peio gizan dutek berek, eta xuriek berek pundua egiten zutela eta mugua txikitzen zutela. Hor ikusten dugu pixkat gauzak aldatu direla eta gehiago urdinek dutela mugua. Hori da. Eta nik uste, pixkat ahantzi dute pixkat eben taktika, gutxigo jotzen dute Iker Espinalari eta... Arrazin duzu. Ez dukete ahantzi behar, Peio ez dukete desafioa inbiak Luisen kontra. Ez ahantzi beti ahantzi nortan jotzea. Eta pixkat igual ahantzi dute hori. Egi arrazin duzu, bai. Eta onda, emaitzen ere gauzak eitzuli direla. Espinal pilota edera haintzin hortan. Ezkerriko paretaikin paret tipia jo du eta efetu handia eman zakon. Eta lehertu da pilota hoi. Eta maleruzki Matio Hospital hortzen, baina sobera lehertua izanik. Sobera apalatzen eta ez du ere eman ahal izan. Hor ere pundu berri bat. Bai, eta bi paret polita bat maite ditu eurako pilotak Iker Espinal. Lehen 10 metretan egiten den jokoa iziarri maite du, ez da antzi behar frontboleko txapeldun handia dela. Eta efektuak emaiten eta defentsan eta iziarri hona da. Alta ere, Matio ere iziarri hona da, maila hortan, mainan. Egia. Ikusituko ditugu, tanto ederrak, entzin hortan. Sánchez, taula luze bat oinu, utxabak ekiten, hor ere dudan, ez du hartu Peio gizan dutek eta berriz joiten da lehertzerat, gibeleko sarerat oinu pilota hoi. Direktoki, pumparik egin gabe sartu da, zailago zen Peiorentzat sartzea. Eta hor, azken partzialan ikusten dut, bost pundu segidan egin duztela urdinak, zenta hamabi berdin balima ziren, hamazazpietan joan dira, hamazazpieta eta hamabi, hala. Nola erraiten da, uliak astoz kambiatu dira frantzesez? Hori da. Ez da getezkoaz erraiten dez, dene kompreitu alduzue. Eta guai, haizea, urdinen aldeko da. Eta berrez pilota erdi bat eta hon bat eleusen xantzezat. Eta xuriak beti defentsan, murua urdinek hartu dute, xuriak defentsan dira. Hori da, lehen ikusten ginuen Iker Espinal defentsan eta guai ikusten dugu xuriak defentsan eta pilota urdinak atakan. Horregatik, guk erranaren kontra, Matio Hospitalek bere gain hartu du pilota bai eta eskuin jo du, irriskatuz eta untxasko jo du magaren just-justua gaineko alderat. Eta pundu bat eginen du, uste dut pundu horreko honen ginen dakoten txuriek. Bai, xeurike. Ikusten nuen, zera Peio gizantu den kotxa, piskat haunitz mintzatzen, piskat keso. Nahi zuen, piskat eneman bide susenean. Nordu laguntzailea, ez dut ikusi? Ale, Egiaber. Eta nik uste Patrik Ibarrola. Matioren zat. Azpian direnak beraz. Patrik Ibarrola, xapelduna handia, eta bere semea haitu da lemeziko partidan. Aintzin partidan, bai. Irabazidu berrogoi eta hoita iru salbat dualden kontra. Aiertara. Partida azkarra egin dute. Mainan, piskat, Franko Aixe hartu du gaina eneko Ibarrolak. Ibarrola oino bere aita aipatzen zinuen, badakit bi semiak ari dazkola eta biak ere plantxan, beraz oino entzuteko izena izanen da pilotako munduan ondoko urtetan Ibarrola. Hori da. Eneko haitu da, behar zuen beste haitu, enan golpatu da eta... Eta hor ere, ze pundua egin duena Iker Sánchezek eskuineko aldetik hartu du pilota bai, eta trinket guzia trebesatu du, haintzinetik giberaino eta pumpasarerat joan da sartzerat. Bai, direktoki. Bai, zinez konfientzian dira urdinak. Egesu da pilota, arentzat, Ziki hari nahi duridu, hola... Eta kapable da, botik gabe sartzea azken gibereko sare horretan, Denak baditu Luis Sánchez, baditu zangoak, baditu bista, badaki baleatzen trinketeko... Aipatzen zinuen Peio gizan duten aita, hemen ikustez ez dut sobera urgun, beraz ostean biseia frango idekia zuen, eta biseia gehiago hetxia du. Erran nauen, kafean erran nauen, irabazi edo galdu hori zaitia eta emozioa handia zela eta ulertzen dut, baina alere... Hor izan eta, hobik ego da irabaziz, Hori da, nik uste pixkat ahantzi ditu hori denak eta nahi duke txapela ekartzea
etxerat. Eta hor, enostuko sobera hanbalatu da Luis Sanchez pilota edera zuen, eta eskuin jo egin du pausatu nahi zuen, baina magaren azpiko aldera joan dako. Beraz, puntu bat eskaini dakotena, beraz, nafartarek, basi nafartarek. Barkamenak galdetzen ditu Iker Espinaleri. Hamalgorren puntua izanen da, 14 eta 18. Mementoan, ez dute sobre riskurik, partia deren erdiare ez dugu jokoatua, beraz, sinditzen dut beste hatz bat hartzen aldutela xuriek, eta mementoan hor dira ere, nahiz eta somit punturen gibel kapena hartu duten azken denbora hauetan. Ongi ateatu du Iker Espinal txake hori, pilota hon bat du izan txezizat, susen aben erdira, txartzen da puño peio gizan dut. Talek pilota edera zuen, baina ez du baliatu. Ez du baliatu, apuño oinore, baina pilota hon bat ematen dio Luis Sanchez. Edera Luis Sanchez entzat, ezker, baina Mathieu hor da. Min egin du haino Luis Sanchezek artesare bota egin du. Peio gizan dut lotu da ezkerrarekin, baina eskapatu dako eskuineko alderat. Eta urdinak segidan joiten dira pilotaren kamiatzerat. Ez dute dudarik, nahiago dute pilota bizi batekin ari zan. Eta hor biltzen dira partida erditzutarat, 19. puntua egiten baitute, 19 eta 14. Eta segidan abiatzen botatzerat Iker Espinal erdiko aldetik, eskuineko alderat paretari buruz, baina untsa ereman pion gizan dutek. Pion gizan dut taularat oino, Sánchez aldiuntan erdian uzten du, baina Franco Gibel. Bai, Franco Gibel, txartzen da puño. Zein naga duena Sánchez horrek, haundia da eta pilota eramaiten du zinez, nahi duen bezala, pilota edera du oino. Da bizkoekin. Defentsan hospital alduen bezala entzin hortan, eskuineko pareta behinan errebotateratu dako aldeuntan. Hemen da Gibelian, taula luze bat egiten duela ere. Alduen bezala gizan dutek airetik eskunaz, bainan joan da magaren azpiko alderat. Bai, sofritzen, pilok, sofritzen ditu. Oan dela borsaitanto hasi da bizkat sofritzen. Gusten dugu atxartzen bizkat... Alduen bezala, bai, nekeziak hor telebistan segitzen balima gaituzue, kanaluden erdunoan. Espero du, bigarren atxa hori etorzea, eta gure? Hauko zerbaitan behar galuke, bai. Pilota hon bat, pio gizan duetzat, zen tabla autu, nik uste benan ez du gauzitu. Jon behar seka pio gizan duet, kurtsain behar eskuin joiteko. Biparetiatu du benan hortzen Mathieu Hospital. Sidua atxematen du Iker Espinal. Jostatzen dira ordinak, beti defentsan, eta usu gertatzen den bezala, behordoan burua amor maiten dute xuriek. Bestek dira usu atakan, eta pundu berri bat beraz urdinentzat, hoita bat garrena, hoita bat eta 14. Aldu bezala teatu du Siloretik hori, eta ikusten dugu jalantian, eta jalantian ere fite joaki da pilota. Orduan... Ezin izan du... Horretaraziko dautzu, eta hamabitan berdin zirela lau pilotariak, eta hor, beraz, portzialean egiten du bederatzi eta bi. Min egiten du hori, xurientzat. Beste hars baten, sekan dira erreten zioen bezala xabi, frango untsa. Beste xake bat desberdina. Eskuineko eskerreko zakez mubraikin. Bai. Baina ere mandu peio gizan dutek. Taularatu bai, Sánchez berriz taula indartsu, baina ezkerreko pareta ongitzen du. Defentsan, onokoan untsa txikitzen pillo gizan dutek. Hospitalere defentsan aldiuntan. Ongia txikitzen, baina gehiago defentsan da, eta piskat, erranen nuen, Iker Espinal piskat pilota hobearekin eta atakan, baina tanto hortan, sartu dute tantoa. Bai. Eskutik eskapatu dako airetik hartu du Iker Espinalek altzuen bezala. Piskat Gibel katuz, baina ezin du eraman Maleruski muguraino. Bai, erdien tartean tiratu zen pilota hori. Dudan ziren hor, mintzatu dira xuriak ikusteko
pilota kambiatu behar zuten, ez da horremuru ez dute batek kambiatu uste dut. Ez, nik uste ez dute kambiatu. Hala, mintzatzen ziren Peio eta Matio duda zuten, berriz hartu behar zuten lehen pilota hua, baina niruriz ez, atxiki dute urdinen pilota bai, hango bizitxago dena beraz. Eta kasik sartu da gibeleko sarean, itzulian bildua entxatu da biltzerat. Ikerrezpinan, baina Maleuski ez da mugurat heldu. Eta hirugarren butea, beraz, Matio Hospitalentzat, 16 garren pundua izanki. Oia, bostanto deskarta. 16 eta 21. Segitzen dute. Segitzen dute 5 punduren deskarta. Bizi dira oino suriak. Bai, biziko amak tantoetan azkartxago hori ziren. Peio ziren bostantoekin entzinean. Eta pixkat kambiatu da gauza. Jardukete orain pixkat urbildu. Botiak irilera eta Matio Hospitalek baina untxarra mandu gizan dutek. Matio Hospital entxatzen abiadura emaiteat, baina Luis Sánchez hor da. Esperientzia unitz badu Matio Hospitalek nik uste eta badaki... Zukraiten zinuen horre, gizan dut ikusi dugu jo egiten taularrat, behar ba ez dute antzi behar... Hori da, nekadurekin eta bizkat arazten dira eta... Hulena edo behar ba gauza... Berriz ere... Sentsiblia behar ba espinalen gainean ditakela. Ez dute hori antzi behar, untxa arditsi dute 10 punduetan, lehen 10 punduetan, hor piskat antzi dute. Kitzikatzen dute espinal, baina mementoan amor emaiten du, pilota edera izan dutentzat artesare, ezkerra zera maiten, baina ez. Ez da joan mugura ino, hala. Gaiten ginuena, hor da ahulena edo behar ba... Eta gerren aldikotz sartu dio bien erdian, eta ateatu da gibel Iker Espinal, baina ez duen eman izan pilota hori. Hala, behar ba, beren laguntzailek zurek gaiten zinuen bezala ustean, berri zerrandakote, aintzinean jokatzeko, eta hor dela behar ba, hor tarik zerbait egiten luketela. Bai, antzinean edo antzinaren gainetik. Baina ez Sánchezen kontra aritzeko. Matio hartzen, beti behar den denbora berriz botatzeko, eta hoi abiatzen da, oinu erditik, eta aldiuntan, eskuineko alderat frango apal, eta itzulian biltzen du Luis Sánchezek untsasko. Bai, eta fitelu da. Pilota hon bat espinalentzat eta ongitiatzen. Behin hortzen, Matio. Berrize pilota hon bat ez du bariatzen. Taularat zen du Peio gixan dut. Urgun taularat Luis Sánchez, alduen bezala gixan dutek, erdian usten alaride. Atakatzen hobekiago Ikerren gainean, biharren aldikoz, baina txikitzen du momentuan Ikerrek. Eta gotik sartzen ere, Iker, bi eskuz, Defentsan untxa, bai. Defentsan untxa hartu du Matio Hospitalek. Eta hori buru, berak egindako pundua aldi bat gehiago, aintzinaren gainean, Kirrespinalen gainean. Hirugarren aldikotz, pixkat pilota bera. Ez du remiziko pilotan utzi, Ikerrek. Ez. Ateatu ditu bizpairu aski zailak. Ba ere kontra egin ere, eta bainan laugarranean ezin izan du ere eman pilota hori. 3 pundu besterik ez, berdinketa bat ikusteko. Azkena 12etan ikusi dugu. Izan dira 2 mementoan, 11etan eta 12etan, eta gero urdinak entzina joan dira. Baina hor, 2 pundu falta azkote, berriz berdintzeko 3 baten berdinketaren zat beraz txurier. Berriz hasi da sakatzen esker, pilota on bat izan du. Pio gixan dut eskuin eskerreko aldeat bakatu. Oinu erdian du pilota edera. Taula luze bat, xantza pixka batekin, bai, ateratzen du alduen bezala Luis Sánchezek. Antzineko lehia, antzina arteko lehia hor. Pilota tzarra ukanen du Pio gixan dutek, usten du taularen gaineat gibelean. Eta erran maiten, untxa, bizi da pundua. Eta jendeak ere etxaluka, pundu edera erakusten badute lau pilotariek hor. Pilota edera gizan duten zat, taularat,
ezkerraz lotzen Sanchez, berriz erdian gixan duten zat. Importantea. Taularen gaineat, tematzen da, taularen gaineat emaitea gixan dut, ez dakit autu burunen ez. Aldiuntan artesare, eta aldiuntan bai, Ikerrez Pinalek aldi bat gehiago amor eman du. Hor dute. Ordoa jokoa ez lemiziko sarean eta ez bigarrenean, baina hiru eta lauen garren sarean zaila da Ikerrentzat. Ere maitea. Hainiz mintzatzen oinu bisuriak, ikusi dute hor dela pundua hula, eta mintzatu dira oinu, sustengatzeko bi bisuriak. Sinesten dute oinu, bi pundutan dira bakarrik. 19 eta 21. Eta lemiziko sarean ongi sartzen da Iker bi eskuekin. Baina gibel ago joz zailago da. Michel Etxeverri kantatuko du... Ez dakit entzuten alko duzunez, nahi baduzu segitu behar kantuz, baduzu baina kantuz ere badakizu ez, zuk, Ez zike hon jendentzat ikuste. Hala, dilusare bez. Hala, jendeak trinket guzia xutik respetuz Angelusaren zat. Hala, Michel Etxeverrik. Polita hori ere. Hala, duxatik ateraturik eta hala dina kantatzerat, beraz. Hale, kirolerat jingiten berriz, 19 eta 21. Bai, juntatzen bali mazilezte guri, segitzen duzue Frantziako finala nagusia, berezkoena. Hemen moderne trinketean, bai honan nolaz ez. Trinketa frango betia dena, usten errekin duan leku batzu bat zirela libro ezkerreko alerat, bai ezker ere ez da gauza handirik. Egan behar da, zera aurrak eta komito direla. Ekarte guztiko aurrak. Hala, ideia hona, ikusteko, mailo berena erakusteko pilotari gazter. Bai, ardezaten biskat ilusoia. Hala, horiek ere, pilotari horiek ere, bereziki Peio eta Matio Solazei izan dira ezkerreko alde hortan. Bai, isartarak taldetik, bai, Zaharxiko, ez, goizeko izarrako zen ez? Matio Hospital. Garazin izan, goizeko izarratik, bai. Aldiuntan, Matio Kuntsasko jo egin du eskuineko alderat, eta urdinek ez dute ereman izan. Eta ez da hori berdinketarik, baina pundu bat eskaldakote bakarrik berdintzeko. Hala, bigarren hartxuri jindakoten ez ote, eta Matio gibelkera heldu. Emeki, hartzen du bere denbora. Bai, pausa eder bat egin dio. Michel Etxeverriren kantua ere pausa eder bat egin du. Bai. Ikusti ginen ostian gizan dut aizela hartza ezin hartuz. Estan da pausa horrek ere honegin dakola. Bai, eta igual Matio hori ikusi du eta gehiago sartzen da. Gehiago etxeiatzen da biskat gauza kanbiatzea, ezker eta eskuin idotzea. Matio botatzerat, erdian usten doatik eta itzulean mitzen ahalko du Luis Sanchezek. Aluntan eskuin joiten da Pio gizan dut artesare, untxa asko erreman duena. Eta bere laguna Matio ere
txaluka peiuri, artesare charmanki, artesare untxakokatu baitu, eta jendeak txaluka berdintze berri bat entzat beraz, eta bat garen punduan egiten dutena hiruagena baita. Azkena hamabietan izan da, eta hor hiruagena dugu, hameketan, hamabitan, eta hogeita batetan beraz. Hori importanta zen ikuste bostanto horiek deskarta segidan. Ben lor nintzen, Luis Sanchezek gaina hartuko zuena zote partida hontan, mena ez da hori gertatu, biak lotu dira. Eta berriz ere kitzik atzen aintzin hoi, eta espalima dute kintzia egiten ere, nunbitan ere mandua Iker Espinalek aldiuntan ere. Bai, eta Matio Hospital bere esperientziarekin ikusi du ez zura utzi bihar gauzak pasatzea eta saiatu da bizkat eta berriz etorri dira. Joz ez da jokatu hemen. Eskuin pausatzen Luis Sanchezek, baina hor untsasik itun du Peio gizan dutek, bai, gizki pausatu. Aldiuntan berriz eskun du, artesare, baina untsara maiten Iker Espinalek. Eta taula luze bat, Luis Sanchez gibelkatuz, berriz taularat emaiten. Matio Hospital hausten hori, eskuna sartu airez. Indartxu oino Luis Sanchez gibelerat, baina itzurian joanen da. Eta edera, eskuineko paretaikin Peio gizan dut. Fetu hainitz bihaintzinekoen artean oino. Espinalek alduzen bezala. Airetik untsa Espinal oino. Sanchezen dako pilota edera gibel emaiten du. Airetik hartu beharko Peio gizan dutek, ez dain barnean txar gibelontan. Peio gizan dutek untsa segitu du oino. Taularen gainea tezkera zoai Luis Sanchez. Eta Peio eskunaz, erdian zuen pilotai. Baina magarren azpira joan da. Hala. Falta bat ez duguna usu ikusten, mailortan. Zinezko pari bat eman duena. Puntuare luzatu da, Iker ahontontxa haitu da defentsan eta Luisek pilota guziek ukan ditun pilota guziek gibel eman ditu. Eta hala ere, iskan nekatu da Peio eta utxindo pilota hori. Eta urdinek asperliko partez berriz botea hartzen dute. Eta aintzinan ere dira, pundu bat balimata ere, dena ere hon. Eta berriz ikusten dugu pixkat Peio, atxa... Eskasa? Edo bere manera da ere pixkata, atxa edo stresak entziko manera bat. Atxa hundiak hartuz. Eta hon bat batioren zat, atakatzen du Iker benen ateratzen da. Atakatzen, hala, untsa, suriek atakatzen dute aintzin hortan, eta hor aldi bat gehiago, Iker Espinalek amor eman du. Azpirat joan da, azpitik hartu du pilotoi, baina Maleuski pilota eskutik eskapatu dako, eta berdinketa berri bat, hogeita bigarren punduan. Berriz hasi da Peio antzin hortan jotzen. Iker Espinal atakatuz pixkata. Demora pixkat hartzen du bat. Peiok beti hartzen du behar den demora. Ez dakit minuta bat badenez, baina hogeita hamak segunda onak badira nostoko. Ale, Kristof Zorondok ez duen ofitxik gaiten, segitzen duela, eta guai abiatuko da botatzerat erditik usaian bezala. Laburra, Iker Espinal ezkerraz, baina fite heldu zen, azpian zuen eta ezin du eraman. Eta bote berri bat. Hogeita hiru eta hogeita bi. Bazen aspaldi boterik itzela sartu azkena hiruetan sartu zuen. Eta badu beraz hogei pundu, etzuari hamasietan sartu zuen makatu. Lau bote beraz Matio Hospitalentzat eta hiru bote Espinalentzat. Bai, bote bizi bat, apal bat, bizi bat, eta... Esku eman behar eta min egiten du. Eskutan. Hori da, taktikoki ongi joan ikuste. Aliuntan, fitisego joan da botatzerat, Mathieu. Labur aliuntan ere ezkerreko alderat, baina aliuntan ere maiten du untsa Iker Espinal. Atakatza. Pilota hon bat surientzat eta ongi baliatzen Peiok Nemesiko sarerat, bizi-bizia.
Hor da jokoan ikuste hientzat. Eta jendeak apiadura emiken ikusiko duzue hor telebista segitzen bali magaitu zuen. Ez da sartu. Ez da sartu, ez da sartu, baina hola moru dena eskin eta hola pundua egin dute alere. Hemen ikusten duen eta potoa aukitu zuela binen. Ez abiadura emiken ikusi dugu lehen putuan lehen txare aintzina joan dela pilotai. Oita lau eta oita bi. Eta suriak aintzinan. Mathieu. Ezin du berriz ere ezker, bai, baina... Ibelara joanen da, liuntan itzulian biltzen du Luis Sanchezek untxa. Aliuntan eskuineko errebota beti Luis Sanchezentzat. Iker Espinal orain urrun gibel. Peio gizan dituntza airetik. Eta eskuineko paretan unkitzen du Luis Sanchezek. Etzen hori, ez da sartu, opilota hori dire. Eta hori duze bat, Luis Sanchez... Kaso! Haure eskina unkidu taularen eskina. Xantza pixka bat txurientzat, Iker Espinalen gaina dinda eskina unkiturik. Xantza pixka ere behar da, partida batean. Eta aliuntan txuriendako izan da. 25 pundu. Beren laguntzaileak edo elkartekoak edo ez dakit nola egan, hor dira ere, zenta xuriak entzuten da oiuka. Gai da. 25 eta 22. Mathieu Hospital. Pulpetipi bat, motz-motza ezkerreko alderat, Iker Espinalek untsa eraman. Peio gizan dutek luze bat gibelat eta alduen bezala Luis Sanchezek ezkerra zuntzara maiten dara ere. Kitzikatzen aintzin hortan, mainan urdinak mementoan atxikitzen dute. Hala, hor ere mugua xuriek atxikitzen, aintzinean egiten pundua xuriek. Piskat trabatu du. Hori galdetzen zuen Luis Sanchezek piskat Mathieu Hospital trabatu zuela baina ez du nahi eta egin. Nik uste, oita 6 eta oita 2, nik uste, 6 eta oita bat ziren, Hori bera. Egin dituzte, 10 tanto bestiak bate... Egia, hogeita bat eta 16 ziren, arrazoin duzu. Kasu hori, 10 eta bat. Ustean aipatzen gintuen uliek, nostuko berriz lehen astorat egin dira, nostuko. Eta taktikoki ere, nik uste, ari dira. Untsari dira, bai. Domestika xakea, gero, berze xake bat, edo pilota on bat biltzen dute, eta Peio Franco ontsa baliatzen ditu, edo apuñaz, edo azpitik. Pundu berri bat, 5. beraz, Mathieu Hospitalentzat, beti Iker Espinalen gainean, airetik ezin du eraman pilota bai? Alere gamiak da, Iker mesimendua unia dula, eta ez dula lemiziko pilota ala usten, sare hortan, behinan mesimendu handia du, mail hortan jokatzea, horako hiru pilotarien erdian, baina alere usten ditu, sake batzuk eta sare batzuk. 27 eta 22, 5 punduren antzua guai, xurientzat. Azken partialan hor, zinez partida, untsa kudeatzen dute ementoan. Ze joa. Ze joa eman duena, itzulean eman du. Pilota Luis Sanchezek azpitik hartu du, pumpe bat egin du bakarrik taularen gaineat, eta joan da lehertzera eta beraz gibeleko sarean berean. Ikarriko joa. Eta piloten importantzia. Merezitzen sartzea, Beste pilota... Urrundik binat, Etzen... Beste pilota bat hartu dute segidan urdinak nahi zuten iduriz kanbiatu, zenta joan dira afite Christopheri buruz, ez dakit biziago bat oinu hartuko dutenez. Nahi zuten kanbiatu. Hala, Mathieu Hospital ikusten duzu, pilotaren entzatzen nahi dela, pumpa araziz. Arraudia aipatzen alugu ere, Zumetek gaiten dute, ezin dela pilota entxatu antzineko paretaren kontra. Entzuna duzu hori, entxatzen dute? Ez dut zautzen lege hori. Ez? Ez du iguala, ez dakit. Ez zela entxatzen, bakarrik
bazterreko paretetan entzenatzen edo gibilan, baina etzela aintzineko paretetan jogitzen. Bon. Dena den, Iker Espinal botean, eta bote laburra, Mathieu lotu da, baina ezin du ereman. Eta pundu berri bat beraz botez, iduriz honegin dakote pilotaren kambiatzea, zenta segidan sartu du beraz sarean botean. Ez du nahi izan utzi botatzea pilota hori, baina ez du ere manan ahal izan, Mathieu Hospitala. Kasu beste... Piskat pozizion akrobatik batean. Postura... Kasu beste bizpairu sartzen manitu, oino berdinketa bat izaiten ala. Bai, hor dira, elau pilotariak hor dira, ez da difentzik eginik eta bakotxak egiten ditu bere 3-4 tanto segidan. Ez pilota hartu duten, ahatik entzuten da klaskatzen duela pilota horrek, ez bizialitake. Ez da inbeste ateatzen ikuste, Entzineko lehia, Mathieu Hospitala defentsa nuntxara maitean. Ez da inbeste ateatzen pilota hori ikuste. Joko haintzinean egiten dute hasteko. Bai, ez da... Hain bizia, ez uste nuen klaska bazuelako, baina... Klaska bai, baina... Peio gizan dut beste haintzin hortan. Luis hurbildu behar bere lagunaren laguntzerat beraz. Ezkeraz Peio gizan dut. Kasu eta haula luze bat, itzulean deribeatzen du hartzea, bai ateratu dako Peio gizan duti. Iker Espinal iritik, eta untsasko, eta sartzen dako Mathiori, lehen txarian berian. 25 eta 27. Eta ongi sartu da eskuinaz, apuño eskuinaz, entzun gaitu. Eta susena sartu du lehenbiziko sarean. 2 pundu bakarrik, urrundira 40 punduak, ez da deus eginik. Hori da, ikuste... Ikusten dugu partida honetan, zinez egiten dute bat aintzinean, berri izabeldu, bestea aintzina joitean eta zinez... Hori da, hori arte ez dugu partida, horako partidek ikusi, erran behar da erdi finaletan eta emaitzak ahont txarrak izan dira. Ez dute hogei egin galtzaleak, baina gaur, kasu, zaten aldugu... Pio gizan... jokatzen den partida bat. Pio gizan dutek, Diopulita egin duena itzulean bildu du pilota hoi, gibeleko taulatik eta eskuineko paretaikin, horren buru untxarka usitu du, eta urdinek ezin dute bildu ahal izan, eta suriak berriz aintzina hartzen dute. Altain duzuen gaina... Eta bigarren pausa bat, ez dute besterik hartu, bigarren pausa dute bakarrik uste dut. Nik uste, Hala botatu dute, bere gorputza botatu dute, bez izerdia baliteke lurrean, ez dute pausa. Ez da pausa ofiziala, bakarrik izerdiarena da, beraz, Christophe Zorondo joan da sukatzera eta entzin hortarat. Uste duzu, beraz, pantailetan, bai Frantziako lehendakaria Lilu Etxeberria eta bere ondoan, beraz, telefonan dena, Xavier Casaubon, munduko xapelketak, munduko fedekutzako buruzagia. Hala, jendeak ere txaloka, ikusiz, sekundu ederrak ikusten ditugun. Bai, tanto edera, eta ikusten dugu Manu Martiarena, dela, lehenko txapeldun handia. Eta trebatzailea ere berriako trebatzaile bat, edo zuzendarietarik bat hasteko. Bai, eta mundialeko ere kotxa izanen dena. Bi gazten haitu direla Ibarjola eta Salbaten Dualden entrenatzailea. Kaso entzin hortan, Mathieu Hospital ezkeraz, pilota edera gizon dutentzat, eta horren gainean emaiten, airetik lotu beharko untsasko Luis Sanchez. Zuzena. Pilota edera eskunaz, biltzen duena Luis Sanchezek artesare, ez dako sartu, baina ezkin bat bildu du. Eta bere, indartusun haundian oino Luis Sanchezek edeman pundu hoi. Eta berriz kambiatzen dute pilota. Segidan, Alta, iduritzatzen zaut, hau biziako dela, baina... 26 eta 28. Nostuko partida guzian, 6 punduen deskarta baino ez dugu ikusi. 6 zazpi behar ba, ez gehiago hasteko.
Eta Iker Espinal behatzen da botatzerat. Airetik dutu beharko Peio gizan dut. Efetua ikin Luis Sanchez entzin hortan, baina ez dako sartu. Mathieu lotzen airetik, biadura pixka baten maiteko piluta uni. Airetik Mathieu Hospitali baina ez du baliatu, Ezker Espinal eskuineko aldera eta ateratzen da alere Mathieu Hospitalen zat. Eta aliuntan, gibererat jokatzen du Iker Espinalek, defentsan aluen bezala gizan dutek ere maiten. Eta holarat Luis, baina ezkerreko lukua unkitu du. Artesare, ez dako sartu Peio gizan duti, baina ezen urgun. Domina, maite ditu gainetik hartzea pumpetik landa Mathieu Hospital, baina lehen liuntan ez du ardietxi. Eta falta joan dako, magaren azpiko alderat. Eta hori urdinen alde, urbiltzen baitira, pundu bat eskaz dakote berdintzeko, 27 Nafartarentzat eta 28 Basi Nafartarentzat. Mementu ikusi ditugu, bat, bi, hiru, lau berdinketa, azkena 22etan izan da. Ja, ikusiko dugunez beste bat 28etan ikusiko. Abiatzen da Iker Espinal erditik botatzerat, eskuineko paretaikin laburra aire eta ere maiten alko du Peio gizan dutek. Atakatzen aintzin hortan Luis Sanchezek, baina Mathieu hor da, defentsan. Antxu hartu du Iker Espinalek, antxu harrapatu izan da Mathieu Hospital, baina segitzen du punduak alere. Eta pilota Luis Sanchezena ez da mugurat alu. Eta beraz, berriz entzina joiten dira Suriak, 29 eta 27. Suriak entzien duten ginoen, eta urdinak, beraz, publikoan ere, untsa zatik atua da. Bai jokoan, bai emaitzan, bai publikoan. Eta hori no, 10 puntutan gira xapeletik, bilan ezin egan nora joango den. Publikoak maite du laguntzia gibelen den partida ekipa. Ikusiko nola sakatuko duen Mathieuek. Tibe hartzen denbora hartzen. Azken txakoak ezker eman ditu. Hoi behatzen da. Azken hamarkadari buruz, 29 maitira. Otea labur, baina pasatzen du alere, numitan bali mazen ere, ez dut dudaikukan bate Christophe Zorondok, eta pundua egiten du horan buru, biziki apaltzen eta abiadura handia manten zuen pilota uni. 30 eta 27, eta pundu berri bat botez beraz Mathieu Hospitalentzat. Emeki. Heldu gibelerat, gibeleko taularaino. Biaulko entzuten bere laguntzaileaz. Bere, ez dakit ikusi, bere aita usu hor du? Bere aita, Alain Egiaber eta Patrik Iber hor dira. Erran duzu ustean egia. Abiatzen da, aintzinan buruz. Azken hamarkaderantzat beraz, 30 eta 27. Badaki dena saketik azten dela. Gura ongi pentsatu nuen eman. Aliuntan ere Iker Espinalen gainean eta aliuntan gainetik hartzen du airetik, baina hori ere ez dako muguratel du Ikeri. Pundu berri bat, biga segidan, botian, importanta da hori, zinez, denak ere... Zenbatek sartu ditu, Mathieu? Beraz, Mathieu sartu ditut, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bote. Eta beste aldetik 4 bote. Bai, difentzia hor da, Emaitza ikusten bada, lautan difentzia. Hortan egiten da. Botearen importanta da, eta bereziki orain, 30 azken hamarkadan sartuko dira, pilotariak akitua dira. Partida edera erakutsi daukute, lauek ere. Beraz, puntu bat egitea, segitan botetik, garantzitsua da. Lehentan ez da holakorik izan, eta segitzen dutela pilotariek. Ongi sartzen da. Iker Espinalek ezkeraz hartzen, baina ez dako sartu. Ezkeraz ezker, efektuarekin,
Joa emaiten duena oino Luis Sanchezek, luze ezkerraz, aluntan eskonaz jo eginen du taulaz, peio gixan duten gaineat, giberat, Jimbeak, behinan ere emaiten du numbitan muguraino. Eta aluntan Matio Hospitalek bere gain hartu du jokoa abiadura emanez, eta oro amuru Iker Espinalek, akidura hor ere behar ba ez dakit ordenez, zoraze? Azteko xuri da. Saiatu da pixkat gauzat berezia egiten, efektuarekin eskuinetin ezkerretik eskuin jotzea, efektuarekin. Pixkat zaila zen fiteldu baitzen pilota hori eta efektua pixkatekin. Eta 32 eta 27. Berriz ere bostanto deskarta. Iker Espinal eta Sancheren zata. Are. Entzu dut Matiok nahiko dituela bestek bezala, binan Matiok oinu behar bat gehiago, jaiten ginoen etzula sekuran finalanek irabazi, ez buruz buruka, ez biranazka. Eta hor aintzinean da, bere tenorea dina den azkenean janginezake, ikusiko. Luis Sanchez ez da hortarikari, binan ez du hainbeste baliatu pilota derraia. Kasu, biren artean da Xurientzat, kasu pilotatzaga okanen du gixan dutek, ere maiten, ezkerrak bilu du, benen ez den bugura ino helu. Eta Urdinek berriz botia hartzen, hogoita sortzi eta oita amabi. Pariuak libro horrangin izake, ez dakit pariatzaileak ez dira gure sokontan, gaine honetan baritazke, benen nostuko pariak ere bi eskualetarik jolten diren partida honetan. Oita sortzi beraz, eta oita amabi. Urdinek ere beren denbora hartzen. Zuma pausa ikusi ditugu, Xabi, bat baino ez du ikusi nostuko? Ofiziala erran gizake, ez? Behin ikuste, baina. Behin, baina musika eta ere mandute, baina libatez gertatu da bakarrik. Azken hamar horiek importantak izan da denentzat. Pilotatzara Ikerren botia. Erraten duten bezala, moneta imortan ez da ginola erraten eskolaz. Joa eman duena oino Sanchezek, baina txikitzen peio gixan dutek, oino edera ukaren du Sanchezek. Taula luze bat, beti ezkerra zuntza txikitzen peiok, eta aliuntan Matio sartuko da peioren laguntzeko, hau ere Matioren zatizanen eta entzin hortan efetuarekin, Iker Espinalek untsa diaritzen, peio gixan duten gainera eta ezker untsa, Sanchez indartxu oino taularat, eta peio airez hartzen. Sofritzen dute Xuriek, baina esantza pixka bat, ezkin bat lortu dute. Eta horregatik, peio gixan dutek peskia terdien usten. Pilota edera eukaren du Matiak, kasu. Airetik, gainetik hartzen, ez dako sartu etzen urgun entzin hortan. Peio gixan dutek ere gainetik hartzen pilota hai. Tanto jaute egiten nahi dira. Min egiten dute holako puntu batzuk, Min egiten dute eta kondatuko dute. Eta ongi ikusi da Matioren esperientzia, joan da zikatzeat urrun, eskuin. Peioren laguntzeko. Badaki peio, biskata. Sofritzen du peiok, atxitzen du mementoan. Azkar egiten duela, beti, sofritzen du, azkar. Ezkerraz Sanchez, berak ere hatsa aizin hartuz, hatsuze bat hartu baitu. Peio gixan dut entzin hortan oin ukitzikatzen Iker Espinal, Iker Espinalek untsa eramaiten du. Ezkeralderat Luis Sanchez segitzen du peiok, minak ditu eta peio akitua eta Matio Giberat Jimbeako taulatik landa. Kasu haure Matio atxikitzen partida mementoan, sofritzen du peio gixan dutek. Bakiz pastu da ginen. Hau batik beretako izanen da, aluen bezala. Ezin du, Ez, zinez hor. Nekaz ari da. Bi behintzinekoak guti edo elgar jenatzen duten. Senditzen da tentseua eta akidura pilota edera bazuena Matiok gainetik hartu du, baina Mariruski taularen marren aspira joan dako. Trabatu dira bizkat jantzinariak, lukraten da Matio, baina fite sustitu da. Baina fite geroago izan du pilota eta azpian eman du.
Eta jendak ere txaluka, mudarra trinketuntan, preziatu dute puntu hau, eta pentsatzen ginduen bezala, mehesi dute lau pilotariek, Bai. pausa on bat hartuko dute, ez dakit minuta batena izanen den zela, 2 minutakoa, baina dakitena untsa mehesitua dutela. Bai, azkena dute bi pausare, segidan. 29 eta 32. Eta musika miskat ere, hemen, mudar trinketean. Eta Matio Hospital ikusten duguna hor, lehen planuan telebistan, oino guaitatu beharko du. Lehen txapelaren amaiteko, ez du galdu oino apantzeik ere, haintzinan dira, baina ala sofritu behar txapelaren ukaiteko, badakizu zer lehen zuk, Xabi? Ez dela hola ukaiten Frantziako txapel bat. Berua ere sartu da bizkat hemen trinkete hortan, jendearekin eta ikuste ez dira hotze pilotariak, Ez dira oztuak apantzeik ere. Eta hori da, partida, hola, azken momentu horiek, azken momentu amak tanto horietan buruan jokatzen da iniz, eba izangoetan, baina buruan ere, lauek nekatua dira, baina... Hala ikusi dugu, azken puntu untan bezala peio gizan dut, zinez eskurat joan da, eta etzion gehiago pusa, utzi du pilota bere behar eta bere laguna, beraz Matio Hospital dindera gibelka sekatzera taularen ondotik. Egetmo aldetik ere, igual peio gizan dut, ez ditu egin hainbeste partida zailak eta besteak bezala, txapeldun untan ere, ez dute sobera oposizio handirik izan, bakarrik... Reski joan dituzte, bai, reski joan dituzte beren partida guztiak, bai. Bai, irabazi zuten 40 eta 30 Dukazu eta Etxeberriren kontra, baina gero ez ditu izan horako partida zaila. 29 eta 32 dira lau pilotariak, mementoan suriak dira aintzinean, egin nahi baita Matio Hospital eta peio gizan dut, baina ez da deus eginik. Eta berriz abiatzen dira, beraz pausa luze eta erik landa. Indartxu oino Luis Sanchez pilotare manduena. Eta bai, oino, pumpe bat egin du ezkerreko taularen gainat, eta joan da lehertzerat, sartzerat, eskuin, gibeleko sarerat. Indartxu oino Luis Sanchez. Bai, eta peio gizan du lehko du... Pizua den bere pilota min egiten du oino, 30 ere. Aditu oino, ikarak erriko ahalak, mutiko horrenek. Eta Iker Espinal, bisi-bisia joan botatzerat, segidan. Sofritzen txuriek, mementoan defentsan dira, aldiuntan ere eskuin eman du Iker Espinalek puntuaren ukaiteko, behinan hortzen Matio Hospital oino defentsan. Eta seor naiz Matio Hospitalak badaki bizkat nekatua dela, bizkat peio eta hartuko du... Bere gain partida edo puntuan, bai. Ez du lauziko. Untsa jo egiten, peio gizan dut gaintzin horretan Iker Espinal gainean, pilota edera Matio Hospitalen zat, untsa ere maiten. Alere usten jo eder bat, peiori, duze jo du bainan erdian, goin azpi horretan jo du. Iker Espinal defentsan efektuarekin emaiten, oino ere airetik, pilota edera peio gizan duten zat, kitzikatzen aintzin horretan Iker Espinal, peio gizan duten zat oino erdian, beti Espinalen gainean, atxikitzen Espinalek, noiz hartu ez dakit. Eta taularat emaiten Matio Hospitalek. Pilota edera bai Matio, peio gizan duten zat. Azpi horretan jotzen du. Zangoetarat, baina nuntxarra mandu. Eskuineko alderaten txatzen da, eskin motzarekin peio gizan dut. Eta besuekin ere, harro da bere ginduenaz, eta arrazoin du, izaiten da. Zinez, badakin nekatua dela, sofritzen duela, eta honeginen dako hori bere burua dentzat. Aintzinaren berriz hartzea. Behar zuen tantoa egin du. Atxikiz du, jo du esker, pilota eder bat ukan ez diatu du eskimotza eta pik atseman. Eta gozatu da. Pilotaren kambiatzera joan da eduriz Matio Hospital ikusi dugunaz, eta erakutsi du pilota beste ekipari, nahi du sorrezek berriz kambiatu duela. Eta ikusten duzuen bezala, gibeletik untsa denbora hartuz, usaketak eginez ere, pumpa araziz pilota, eta azkenean, joanen da botatzerat beraz,
Ez dute pausari galdetzen, mainan oitamak paus erdi egiten duten ikuste. Agazin duzu. Baina ez dite printzen besteak ere zenta. Dena honentzan da. Bai. Hale, abiatu beraz botatzerat Matio Hospital. Pilota oino edek batuk handu saketik landa. Baina ez du baliatu, segitzen du pundua. Luis Sanchez aintzin hortan horbiltzen, baina ezkerreko mugua onkitu du, ez du baliatu alizan. Indartxu aldiuntan, baina amorra atxikaitzen peio gizan dutek, aldiuntan eskuinon beharko du. Biltzen alduen bezala, Luis Sanchez eskuineko alderat, baina ez denek ere akitua dira eta erden uzten dute gibelekoak pilota bai. Kasu, Xilo ekirrespinalentzat, baina untsa ateratu dako Matio Hospitali. Matio Hospital, ze defentsa oino eskeraz ateratu du pilota bai. Aintzineko xale hortan, berriz ere eskeraz. Defensa hundia. Kasu hartuko... Pilotakada handi bat oino, baina bizida xuriak sofritzen dute. Pio gizan dut oino gibelera eta iretik heltzen da muguraino. Ezkerra zuai, pio gizan dut horre, zangoen gainean erria da uste dute, zinda gehiago mugitu. Bai, tantoa luzatzen derik eta Luis Sanchez gibel jotzen durik, pixkat sofritzen du. Mine egiten du Luis Sanchez. Baina, ezan behar da, Luis Sanchezek erakutsi doa egestasuna handi bat, eta baina ez du dominatu, ez da dominatzen ari... Pilota batzu ederrak egin ditu gibeluntan txartuz, baina aldiuntan ere entxatu da ezker mostea, eskuin mostea pilo gizan dut, baina ez dako Xiloan txartu, eta oromuru urdinek egin dute pundu berri bat, hoita hamekagarrena eta berriz bi pundutan dira. Bi pundu bakarrik, hogeita hameka eta hogeita hamairu, pilo gizan dut ere, hatxarazin hartuz, Alain Gaberari, erran eta erran. Usai duen bezala, Bai, atxa eta mingaino. Me, peiok behar du, enostuko, behar du zait entzun, beti bere honetan. Bai, maite du, nik uste bertzela zuen Alain Gaber hartuko kotx bezala. Hartu du, jakinez den bezala, den bezalakoa den. Hoita hameka eta hoita hamairu. Nordaki, zebastuko den hemen. Jangotinko, zama dugu, eguardi untsa pasa, eguardi terdi untsa pasa, horren bat eta lagudan lako zerbait dira lau pilotariak. Bai, edo gehiago, amekontan hasi gira, nik uste. Amekontan ifite, bai. Partida edera, bi pundutan, eta deus ez da eginik, Ikerrespinal abiatzen botatzerat, hogeita hameka eta hogeita hamairu. Kasu gotetzara gizan dutentzat eta pumpasare eskuineko paretarekin txartu dako pilota hoi. Eta bote berri bat beraz. Hoita hamabit, hoita hamairu. Azken berdinketa ukan dugu hoita bietan. Ea hoita hamairutan ikusiko dugunez. Publikoa konten da. Ikerrespinalek ere, bai. Bai. Adaki botarean importantzia, beren denbora hartzen du, ez da ustean bezen fite joan, eta bai abiatzen da. Abiatzen du pixkat, ezker sakatzen du, paret eta utxiten du. Itzulian, Matioka, untsa irakurtua zuen, itzulian hartzen altuko zula, baina male euski ez dindu era izan, bigarren botea segiran. Eta berdinketa bat ere hoita hamairutan hor dugu. Berdinketa zazpitanto egiteko bakotxentzat. Bosgarren berdinketa lehen hameketan izan da. Hameka, hamabi, hoita bat, eta hoita hamairu beraz. Ez dira iniz mintzatzen, Matio eta Peio behinan konzentratuak dira. Bakotxai ziak importanta dira. Azken hamarkadan gira, badakite partida fite eskapatzen aldela. Beraz, barnean konzentraturiko behar da, eta horre... Abiadura handia eman du, Luisek pilota hortan, eta igual ikusten du Peio sufritzen aldula pixkat azkar jotzen badu, eta... Eta urdinak ditugu orain aintzinean berriz, aspaldiko partez, hoita hamalau eta hoita hamairu, puntu tipe bada ere, dena ere hon. Eta Luis Kaparuela jotzea eta Ikerrek eman ditu sake hon batzuk.
teknikoki partida eder bat ikusten duguna, lau pilotariek erakusten daukutena, eta paser hartzen dugu, zekere araiz gurekin gu bezen bat gozatzen duzue. Sánchez erreditik, taula luze bat, mineginen dako peiori oino, alduen bezala ezkerraz, Ikerrek, Luisek erdian oino edera, aldiuntan hospital laguntzen. Laguntzeko. Hospital, ez du baliatzen, pilota hoi. Ezkerraz Luis Sánchez. Iker Espinal ezkerraz antxikitzen. Nun bitan deltzen pilota. Galdekiten dute zer den. Hala, Luis Xuriek galdegin dute urdineko dobratu zuten ez. Eta hala, lau pilotariak mintzatzen dira, bereziki Iker eta Mathieu iduriz itziren aguntadoz. Hala, sintzen da tentsioa, oin hori segitzen dute mintzatuz biak. Hala, ez dira, barreatu behar, badakite importanta dela, oita amalaumena berdin, hala, tentsioa bada hor, Xabi, Piskat eta bi entzenari biek mintzatu dira piskat, baina ze tanto egin duen Mathieu, ze tiratu, onkiteatu duen eskuin momento importante batean. Ez dakit zertaz mintzatu dira, baina ez dute egordiko menua aipatu, pantzeik ere. Ez dute hori gogoan. Trabatzen dira piskat antzinariak beti alana, eta gero, tantoak alduz, biskat beti bentsatzen da, bertziak trabatu dula, eta, bueno. Eta 6 puntu gelitzen dira bakotxentzat, 34 detan berdin dira. Eta ezin egan, ikusi dugunarekin. Onkiteatua, eskuin, Nok joanen duen finala hau. Mathieu Hospital botean, bote labura, untxara maiten Iker Espinalek. Baina pilota hon bat peio bentsatan ere, azpiotan jotzen du, eta hor, Luis Sánchezek ez du oso egin eta ez irraz hor zinez margaren azpirat eskapatu dako. Ez da oso ikusten lakorik zinez bere aldetik. Eta Xuriak berri zaintzinean, Mathieu, xapeluri ere eman duenez, 35 eta 34. Ikusten da peioren bisaia, iduridu konten dela, orain hartzea bitanto horiek, eta helburua ez da urgun. Gisa batez ez da urgun, eta beste gisa batez zain urgun da, Mathieu Hospitalek badaki botearen importantzia hoino, berriz errepikatzen ez, baina 35 eta 34, sekulan baino importantako da, botea. Labur Iker Espinalen dako, baina untxara maiten ahirez, Ikerrek artesare peio gizan dut, baina ez da sartu. Etzen ogun, baina ez da sartu. Tabanen zuze bat, hartzen du Sánchezek ezkerraz. Txakentzen, Iker Espinal ikusten pasatzerat Luis Sánchezi. Gainetik hartzen peio gizan dutek. Pilota edera aukaren du peio gizan dutek. Eta haintzin hortan kitzikatzen, arrazoin du, badaki hor dela ahultasuna. Haure Ikerrentzat izanen da. Pausatzen ezkerrela, baina ez du ardietxi Ikerrek. Kasu tanto hasia dela elbukatzen. Sánchez kitzikatzen haintzin. Ze defentsa akusten duena Mathieuak haintzin hortan oino ere pilotoi ateatu du ezkerra zahaltzen bezala. Joanen hasika eskuineko alderat Mathieu baina ez du ara mal izan. Kasu gibeluntarat jo egiten pilo horrentzat. Da untxa araman, baina epaileak esku altxatu du. Beraz ezkerreko majaren gaineko alderat joan da. Eta 35 gira, Xabi. Bai, ezkerreko behar okitu duen ikuste. Ze partida, Hiru, lau, sei garen berdinketa. Tanto guziak. 35 berdinketa. Hala, hasten erretegin duzela, zoin urbil eta gisa batez zoin urgun oino. Iker Espinal. Neuntan ezkerreko aldear gehiago, ezkerreko aldetik, ez erritxu eta joan da muru. Muguari urbiluz. Kaso pilota joan da eskuineko alderat, untxara eman Luis Sánchezek eta ze pilota ere eman duena oino Mathieu Hospitalek, azpi eskuineko eskualde horta joan da, altxatu du pilota hoi eta joan da sartzerat, segarren sarrerat, segidan. Ez du autoa ona egin ikuste Luis Sánchez pausatzea pilota hori. Eta hortzen Mathieu Hospital eta
Untsa irakurtu du bere pilota hoi. Ezin hobeago eman du. Altxatuz. Matio Hospital. Luis Antzin hortan sartua zela eta... Lau pundu honu txapel famatu horren eramaiteko. Pilanderen zatere biztan dena. Pentsu dut, oino preziatzen ahal lukela, oino gehiago. Matio Hospitalek. Hogeita 6 eta hogeita 5. Matio Hospital botian. Bote labura, untxara maiten oino Iker Espinalek airetik. Lotzen Luis Sanchez bena ez dako sartzen. Luis Sanchez oino ezkerraz, joa hondi bat, gibererat, jinbeharko peio gizan dut, bena untxara maitean, aintzin oktarat, beti Iker Espinalen gaineat. Eta Iker Espinalek, berbaitzen hainbeste lanjerosa, baina falta egiten. Bai. Pundu hau importanta da, oita 17 eta oita 15. Hiru pundu bakarrik basena fartaren zat. Frantziako xapelunen emaiteko. Ez da ongi plantatu nik uste pilota hortan eta gero airea etzako ongi partitu. Eta peiok hartzen trago bat edateko, ez da pausu ofizial bat. Jendeak ere txaloka. Hala Matiok ere luzaketak egiten, konkurturik. Badaki importanta dela. Bai abetzen da. Erditik usaian bezala. Labur hoino Iker Espinalen gainean, ere maiten, baina altxatu du eskua Christophe Zorondok, hasarre Luis Sanchez, berba pixkat ez dakit dena hasarrea dena ezala pixkat enerbatzen denez ere. Ez nahi seuk, ez dakit, ez dut ongi ikusi. Abiadura emekian berba hobikau ikusiko dugu telebistan direner, duriz, dena den, altxatu du ezkerreko aldera tonkitu duenez, lau pilotariak gale egiten dute, suriak gale egiten dute biztanera, besteak ezetz, urdinak. Ezkerreko beharri hortan hunkitu duenez, hasteko Christophe Zorondo, jaun eta jabe hori deliberatu du. Eta hoita 18, eta hoita 15. Eta oino Luisa da, Erran eta erran, bai. Hola da. Oino ezkerreko pare ezkerreko eskin oktarat behatzen du. Eta Matio Hospital egoiten beren partidan eta badaki bote hau importanta izan dela, oino beste bat importanta da, labur oino Iker Espinalen gainean eta ezkerraz biltzen untsa. Haserrez dio egiten azkar Luis Sanchezek. Haserrez ere taula luze bat, itzulian deliberatzen hartzia pio gizan dute kaldu bezala heltzen. Iker Espinal aintzinean usten. Sanchez taula bat oino, pio gizan dute aire zartu beharko eta pilota edera Ikerrentzat aintzin hortan. Eskuineko alderat baina ateratzen da. Pio gizan dut, kasu pareta ez dako dinatu ezkerreko muru berinatu horrek. Kasu pik ez. Iker Espinalek erdian, baina ez duen beste baliatu eta hortzen Matio Hospital. Kasu Matio Hospital, biltzen allo bezala, lurretik, lurren eroriz. Eta sartzen duzu. Eta Ikerrek untsa irakurtua zuela, ez zela neor ezkerreko sare hortan zen eta eskuin jona zen Matio pilota horren biltzerat. Eta beraz, hogeita 16 garen pundoa egiten dute Nafartarek, hogeita 16 eta hogeita 18. Eta hor, botatu da, beraz, Matio Hospital, beraz, zuzen den bezala Christophe Zorondo joan den da sukatzerat izerdia. Eta atxean hartuko dute lau pilotariek. Eta jadanik bustia baitzen ikuste hori da ere Matio, Aigia. Eta kasu, hor dira oino, bitantotan. Bi berdintzeko, bi finitzeko. Gotik jo ditu, pilotariek Luis, bizkat keso zen. Asarrea ekin jogitu, senitzen zen, ezinez indar handia eman duela pilota horietan, bai? Nik uste izan du pilota hori ona zela ezkerrean. Bi pundu besterik ez, bi pundu bukatzeko, bi pundu berdintzeko. Jokoa frango idekia. Eta horan buru, ez pilota kambiatzen du. Beste bat eman dako, beraz, Christophe Zorondok
Iker Espinali. Oita amasei eta oita hemezortzi. Bere eskutan du pilota eta partida ere. Eta Iker Espinal botean. Bai. Ula, atik hau, gutxe egin du, sobera laburtzen eskuineko aldera Iker Espinalen zat. Peio gizan dut erdian du, untsa kitzikatzen aintzin hortan, Iker. Matioek ere untsa segitzen. Aintzinean oino Peio gizan dutek, baina txikitzen Iker Espinalek noiz hartio ez dakit, aldiuntan ere eskuina sartu behar bezun du. Atxazen du piskat pilota Matio, baina hor da Luis Sanchez, ezkerraz Matio. Ez du argunt kurutzatu pilota hori Matioek. Ez da menturatu. Sanchez baina ezkerreko pareta onkitzen du. Ere maiten... Sanchezen zat eta eskuintiatzen du. Azka. Min egiten du Inu Sanchez, badakigu indartzu dela, edakutsi du badakiela gibeleko sarean kukatzen, baina badaki ere eskuineko alderate maiten eta hor efetuarekin pilota jonda lehertzerat. Eta pundu batetan gira, Xabi, hoita ama zazpito, hoita emezortzi. Nork erraten aldu hemen zepastuko den. Eta aldi bat behiro, bere burua botatu du, beraz izerdiarekin. Jonda xukatzerat, Christophe Zorondo ikusten duzuen bezala pantailetan. Eta artean, lau pilotariek ere trago bat edaten. Hoita ama zazpi eta hoita emezortzi. Ze partida ikusten aldugun, eta hor, nero kezin egan, eta jonen den Frantziako xapel hau. Joki da sakatzea eta. Ale, Iker Espinal. Meki, urratxez. Haure, laburra iretu, Peioka teatzen halko du. Eta hon bat Sanchezen zat, zeinen du, justen du. Ez du baliatzen, ezkerreko pareta ongitzen du. Kasu Sanchez oino erditik. Ezkerreko pareta. Eta taula hona bat, Peio gizan dut. Giberazten du Luis Sanchez. Baina geroko pilota Maharen azpian eman du. Opari bat hor erditik behar da kentela ukan duela, ere maiteko Maharen zuen harere Peiok. Akidurarekin Maharen uski Maharen azpira joan dako, eta jendea xaruka. Hoita emezortzina berdin jamandareak. Bai. Eta fite joak da sakatzerate, Iker Espinal. Bai. Nahi du, joko aito. Airetik lotzen Peiok izan dut, bera ere. Peiok izan dut aintzin hortan kitzikatzen, baina Luis Sanchezek untxas egitu du. Defentsan Peiok izan dut, eta Luis atakan baina sobera azkar. Eskuineko paretaikin Peiok izan dut, Peio joan behar, Matio joan behar txeka, baina ez dako sartu, etzen urgo, baina ez dako sartu. Peiok indarrek maiten artesare, baina hortzen Luis Sanchez, baina ez du baliatzen. Peio rentzat pilota edera hori eskuin. Ezkerreko alderat, Luis Sanchezek indarrakin beharko, itzulian biltzen ahalko pilota hoi. Peiok airetik, baina pisua zen pilota hoi eta ezin du eramale izan. Eta hortan eman du pilotari abiadura handi bat eta urgun jo du. Eta pixkat gibelka joan da apuño, baina ez du ereman izan. Izan Peiok. Eta hoita emeretzigarrena egiten nafartarek. Eta Iker Espinal joaiten botatzera txegidan. Airit, ona Peiok izan dut albo bezala. Mathieu albo bezala ere oneat, eskuineko alderat Iker Espinal. Peiok izan dut albo bezala dinda. Peiok izan duten zat gibelrat. Eta sartzen berriro oino Luis Sanchezek eskuineko eskolderat pilota hoi. Ekarria hindu, eta nik uste kesatu da, Luis Sanchez kesatu da, Gisa batez, honegin dako, erraiten albanima da, honegin dako. Bai. Eta nafartara kontent, hala, bat bestia karreatzen, Luis Sanchezek besoetan hartzen Iker Espinal, kontesko. Bai, kontent, eta nik uste kesatu da, uste zuen pilota hori ona zela, eta pizka mintzatu da, eta gero, bere kesadura pilotan eman dio, ikarriak eman ditu azken tantoetan, eta difentza hindu. Eta Iker Espinalek alainan gozatzen titulu hoi, untxami istitua bautu.
Eta zuk erraiten zinuena, zinez Luis Sanchezi honegin dako erraiten albalima da piskata hasarre bat eman dako pilota horrek dudantzena. Eta zinez sartu da eta trabatzailean ondoa joiten dira beraz eskertzeko. Bai, ikusi da bazuela, ahalak pixkat gehiago iteko, Luis Sanchez, eta ez du gaina ahunt hartu peio gizan duteri, eta ikusten zen golpe handiak eta zera tanto luziak iten bali bazuen, peio gizan dut nekatzen zela, eta ezin zuela atxiki, Hori da, partida eder bat ikusi dugu, Xabi, eta maleruski erran behar da, ebe Matio Hospitalentzat, oino goitatu beharko duela, ez dakitzu maet, behar uste zuen bere tenorea dina zela, goita mesortzitan aintzina izanki, bere alaberekin, baina maleruski goitatu beharko du. Bai, hori da, ez da oino gazte da, eta izan heldu okasionia, baina gaur ere ez da urgun pastu bazuen, ez zen urgun, baina ez dute gaur egin, baina... Sekula baina horbilago pasatu da, baina maleruski Pojamaren azpian egon beharko da aldiuntan ere. Hori da, egoaldekoak erematen dute xapela, eta ezan behar da ere, bihar, bigarren mailan, B mailan, egoaldekoak eta hariko dira, Iñaku Arte eta Iker... Bakatu, Ziagozta, bi iparaldekoaren kontra. Hala, biak garazin izanen da hori. Hala, beraz gu horretan egonen gira, beraz xarien banaketa izanen baita, beraz plazer bat izan da zurekin komentatzea, Xabi, eskerra handi bat hasteko. Eta nire bainat, esker. Eta usten zaitugu, bai Euskal Irratian entzuleak, bai kanaldudekoak, bai noakoak, eta bertzealdi bat arte, mil eskerra initz. Adio. Charmanki.